Grabatzen ari garen unean, gaueko 10 izateko 4 minutu falta diren honetan, Salaberriak eta Arbizu, De La Fuente eta Bikuñaren aurka Ibarko astelena pilotalekuan jokatu duten Binagako B-serie txapelketako 10. Jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, De La Fuente eta Bikuña batetik irabaztetik zela lehengo astean Getarian Esposito eta Gaskueren aurka, aldiz, Salaberriak eta Arbizuk ere irabazi egin zieten Eiuren eta Eskuzari eta beraz bibikoteak dinamika positiboan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, naiz eta Salaberriak eta Arbizuk are premia handiagoa zuten gaurkoan irabazteko. Norgehiagoka hasieran Bikuña ikusi dugu epelak eta bi ematen, egia esan oso hasiera ona eman dio Donostiarra gaurkoan norgehiagokari, eta hori izan da norgehiagokan zehar urdinak bizirik mantendu dituen faktoreetako bat. Frontiserrian jota sekulako pilotakak ematen zituen, ia une oro Aron Arbizu 6-7 kuadrotik atzera zegoen, eta hala ere bikain eutsi dio Arbizuk hasiera horretan, baina gerora Salaberria eta Arbizu aurretikan jarri dira, izan ere Salaberriak sekulako erakustaldia eman du lehen zati horretan. Tanto asko amaitu ditu, horrez gain pilota ere bikain mugitu du, eta De La Fuente eta Bikuñak osatutako bikote hon bati estutu galanta ere eman diete. Gerora ordea, pixkanaka norgehiagoka aldatzen joan da, De La Fuente ere tantoak amaitzen hasi da, horrez gain aipatu beharrekoa da, aingeru De La Fuente erakutsi duen defensa ikeragarria izan da, norgehiagoka osoan zehar, Salaberriak ipintzen zizkion pilota gaiztoia guztiak eramaten zituen eugiarrak, eta benetan ikusgarria izan da De La Fuentek gaurkoan erakusi duen defensa. Horrela, 18. tantora De La Fuente eta Bikuña larri iritsi dira aurretik, eta hortikan aurrera jada garaipena erraz eraman dute, baina esan bezala Salaberriak eta Arbizuk norgehiagoka oso ona jokatu dute. Norgehiagoka honek ere albiste txar bat utzi digu, zoritxarrez izan ere, Iker Salaberriak badirudi berriz ere eskuetan arazoak dituela, berak esan du norgehiagokaren ostean ETB-ko mikrofonoetan Elena Azpeitiak egin dion elkarrizketan benetan oso gaizki amaitu duela esku horretatik, aurretiraz ere pare bat 3 partida utzi behar izan zituen txapelketa honetan eskuko mina zela, eta lauterdian ere Ezkurdiaren aurka jokatu ostean gainontzeko 2 partidak ez zituen jokatu eskuko arazoengatik, eta benetan hori gurutze bidea bilakatzen ari zaio Goizuetako pilotariari, eta ea zorionez deus ez den eta zer edo zer baldin bada berehala errekuperatu eta kantxan berriz ere gozatzen ikusten dugun Iker Salaberria. Hau esan da, norgehiagoka honen ostean honelaxe geratu da sailkapena. Kasu honetan, De La Fuente eta Bikuña 5 garaipenekin dira 5. postuan, aldiz Salaberriak eta Arbizuk 3 garaipenekin jarraituko dute playoffetatik puntu bakar batera. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.